Bai, hoixe? Kaixo. Kaixo. Zer moduz? Patxi. Martin. Hau da? Bai horixe. Hau da euskaltegia? Bai, hori da. Bai. Egunon, zu zara idazkaria? Bai, ni naiz. Zer matrikula? Bai. Eseri, eseri. Zein maila? Bi. Bigarrena. Bi. Izena? Carmelo. Carmelo. Elbidea? Kale nagusia. Nagusia. Zenbakia? 3. 3. Zigarro bat? Ez, eskerrik asko. Herria? Balmaseda. Bizkaia, ezta? Ongi da. Zu ere bai? Bai, ni ere bai. Izena? Izaskun. Deiturak? Ruiz. Ruiz. Eta bigarrena? Sánchez. Elbidea? Karakaskalea 2. Bi. Kaixo, Javier. Kaixo. Ikasle berriak. Bai, ikasle berriak. Irakaslea. Zer moduz?
Ondo. Ondo, eta zu? Ondo. Gero arte. Agur. Bai, gero arte. Herria? Bilbo. Izena. Ongi. Agur eta eskerrik asko. Agur, bai. Hau da, hau. Bat, bi, hiru. Bat, bi, hiru. bat, bi, hiru. Apa. Kaixo. Zamalda. Ez. Zamaldun. Ez. Zamalgin. Ez. Zamaltzain. Ez. Izena. Martin. Izena. Izena, Pello. Deiturak Belez Uarte. Deiturak. Deiturak. Elbidea. Okendo kalea 10. Elbidea. Elbidea. Zenbakia. Zenbakiak. Zenbakiak. Eguna. Egunak. San Fermin eguna. Herria. Herri txikia. Euskal Herria. Euskaltegia. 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 Ikasle bat. Bi ikasle. Hiru ikasle. Irakasle bat.
Bi irakasle. Hiru irakasle. Gizona. Emakumea. Bi gizon eta emakume bat. Hiru gizon eta emakume bat. Sa. Polita. Itxusia. Itxusia. Polita. Polita, itxusia. Eseri. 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 Deitu. Jose, Deitu. Deitu. Txikia. Haundia. Haundiak. Txikiak. Txikia. Haundia. Kaixo, Kaixo, zer moduz? ongi eta zu, Ongi. Eseri. eskerrik asko. Nor zara zu? Ni Graxi naiz. Ene, zu zara. Eta ni? Nor naiz ni? Zu Patxi zara, Eta zu? Nor zara zu? ni Graxi naiz. Ni Patxi naiz. Zer da hori? Hau, zinta, Prest? bai, prest. Eta zu? Samaldun. Ez. Samalgin? Ez. Samaltzain. Ez. Izena? Martin. Izena. Izena, Pello. Deiturak Belez Uarte.
Deiturak. Deiturak. Helbidea. Okendo kalea 10. Helbidea. Helbidea. Zenbakia. Zenbakiak. Zenbakiak. Eguna. Egunak. San Fermin eguna. Herria. Herri txikia. Euskal Herria. Euskaltegia. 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 Ikasle bat. Helbidea, Karakaskalea 2. B. Kaixo, Xavier. Kaixo? Ikasle berriak? Bai, ikasle berriak. Irakaslea. Zer moduz? Ondo. Ondo eta zu? Ondo? Gero arte. Agur. Bai, gero arte. Herria, Bilbo. Izena. Ongi. Agur eta eskerrik asko. Agur, bai? Hau da, hau. Bat, bi, hiru. Bat, bi, hiru. Bat, bi, hiru. Kaixo? Zamalda. Ez. Bi ikasle. 3 ikasle. Irakasle bat. 2 irakasle. 3 irakasle. Gizona. Emakumea.
Bi gizon eta emakume bat. 3 gizon eta emakume bat. Ja. Sa. Be. Polita. Itxusia. Itxusia. Polita. Polita, itxusia. Eseri. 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 Deitu. Jose, Deitu. Deitu. Txikia. Haundia. Haundiak. Txikiak. Txikia. Haundia. Bai hoxe? Kaixo. Kaixo. Zer moduz? Patxi. Martin. Hau da? Bai horixe. hau da euskaltegia? Bai, hori da. Bai?
Egunon, zuzara idazkaria? Bai, ni naiz. Zer matrikula? Bai. Eseri, eseri. Zein maila? Bi. Bigarrena. Bi. Izena? Carmelo. Carmelo. Elbidea? Kale nagusia. Nagusia. Zenbakia? 3. 3. Zigarro bat? Ez, eskerrik asko. Herria? Balmaseda. Bizkaia, ezta? Ongi da. Zu ere bai? Bai, ni ere bai. Izena? Izaskun. Deiturak? Ruiz. Ruiz. Eta bigarrena? Sánchez.